Bueno, egun ondan hoi, hasiengo gara gaurko osoko bilkura bai. Lehenengoko puntua, 2025ko martxoaren 28ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten batek badeko zuez osar? Bigarren aurrekontu aldaketaren onespena kreditu gehikuntzen 2025ko lehenengoko espedientea. Miren, mesedez? Bai, kaixo, egunon. Hau pasa genuen apirilaren 11ko antolakuntza batzordetik. Hemen dago Amorebieta Etxanoko egikaritza unitateko zuzkidura jarruketa birpartzelatzeko proiektuaren bigarren testua behin betiko onartu danean, udalari aitortu zaizkio ia 600.000 euro hirigintza aprobetxamentu gisa. Eta hori txertatu egin behartzan espedientean. Aurkeztu genuen bezala batzordean, proposamena da udalak Nafarroa zentroko beko solairuan obrak egin beharko ditula hainbat helburu betetzeko, zentroko sarrera atseginago egitea, taberna kafetegia berritzea erakargarriagoa izan dadin eta erabiltzaile berriak eguneko zentrora erakar daitezen, solairuko komunak berritzea mugikortasun urriko erabiltzaileei eta beste batzuei egokitzeko, eta jangela espazioaren erabilera malgutzea jangela beste erabilera batzuetara egokitu ahal izateko. Hoiek danak lortzeko, espazioan banaketan aldaketa batzuk egin behar dira, eta proposatzen dana da kreditu gaikuntza modalitate honetan, partida gehitzea aprobetxamentos urbanistikos aldetikan sarreretan 600.000 euro igotzea, eta seigarren kapituluan Nafarroa zentroara erreformara jartzea. Eta galderaik, eta printzipioz batzordean aho batez onartu zen. Bai, egunon guzti hori. EH Bilduk bat egiten deu erreformarekin, nik uste dut erreformak eta egokitzapenak ezinbestekoa direla bai erabiltzaileak eta baita langilentzat, eta era egokien egon daitezen gu dekuguzen azpiegitura guztiak, ezta? Borzuk aipatutako, taberna, solairueke komune berriztea, jangela espazio erabilera malgutzea, eta bar, ezta? Guk horrekin bat egiten dugu. Egia da honek zenbat suposatzen du edo zenbat aurrikusten da, ezta? Bosten 93.000, bosten 92 euro. Orduen, baina nondi dator diru hori? Aipatu dozu. Amorebieta Etxanoko egikaritze unitateko erigintza aprobetxamentutik, ezta? Eta zer komentatu gendun EH Bilduk hori aprobatu zanien udaletxe honetan? Esan genduna da, zornotzak, etxe bizitza, arazo larria dituela. Gazteak etxe bizitzara sartzeko arazo larriak dauz momentu honetan zornotzan, eta ez bakarrik gazteak, esen gazteak ere. Etxe bizitza bat lortzeko, bizitzeko, edo danadalakoa momentu honetan egoera zornotza bera, Amorebieta Etxano, oso egoera txarrean dago. Oso txarrean. Eta ze proposatu gendun guk unitate horretan, aprobetxamentuaren honetan, goratuko dozue, esan gendun, zergaitik ez dugu hartzen, diru hori hartu beharrean, ze diru hori dator bi etxe bizitzaren balioaren arabera, diru hori hartu beharrean, zergaitik ez dugu erabiltzen diru hartu beharrean etxe bizitzara bideratzea eta etxe bizitzak bera jabe izan daiten edo jabe gautasun hartzea udalak. Bi etxe bizitza aukengo genituzke horretarako, aukengo genitun, jendea saugarrien dagoezen pertsonari edo behar izan dekien pertsonari bideratzeko. Hori da bat, orduen guk hori plantamentu botan gendun eta pres egon ginen hori baietza esateko hori onartu egiten bazan. Kasu da, ontzen momentu honetan, ikusten da, ezetz, diru hori jasoko dala eta beharrezko dan obra batera bideratuko dala. Bale. Bigarren puntua. Segunda gaur, apirilako eta amar. Nos aprobatu zen aurrekontua,
Noz sartu zen indarrean aurrekontua? Urtarrilaren batean. Agertu zen aurrekontuan, udaleko aurrekontuan, agertu zen obra hau, diru bat bideratu egin behar dela obra baterako, 600.000 euroko obra baterako, ez. Zan agertu. Hau, ontxe, aurkeztu egin da, baina zan agertu. Beste behin, kritikatu egin dugun, hainbestetan udalbatza osoko bilkura honetan, ikusten dugu planifikazio eskasa. Hau da, olako obra bat aurreikusin behar da, eta aurrekontuetan isla daukin behar dau, eta ez etorri apirilan olako aldaketa batekin. Aldez, eta ja, ontxe lusatu egiten dut, 3. puntuan beharrezkoa da. Ez behar bat, egonda eta ez behar horri aurre egin behar jako. Argi dau, 3. puntuari baietza esango dotzegu. Nez eta kopuru antzelako edo pizka bat handiago izan, hori beharrezkoa da, hori gauza gertatu egiten dira. Baina, kasu honetan, 2. puntuan, erabakitzen ari garena, planifikazio bat behar dau. Ez duen eukin planifikazio bat behar dau. Orduen, horre biek kontuen hartuta, eta badakigu batzordean, baietza esango dula, baina pentsatu dugu hoboto eta batez ere tratatu egin dugu gure beste lantalde batzuekin, erabaki dugu boska aldatzea eta ezetza boskatzea puntu honetan. Bai? Esan dugu argudio gaitik. Bai? Beste barik. Eskerrik asko, Andar. Hurrengo puntora joko dugu. Aurrekontu aldaketa hasiera batean onartzea. Kreditu gehigarria, bigarren zenbaki eta egonkortasun txostena. Miren, mesedez? Bai, bueno, hau pasadan ostiralean egin genuen ezoizko antolakuntza batzordean jorratu genuen, eta bertan hau batez onartu zen. Alkatetzaren proposamena da aurrekontua aurtengoa aldatzea. Kasu honetan, arrazoia desberdina da, aurrekoan zan diru sarrera aurrikusi gabeko bat esleitzea horra batetara, edo proiektutara bideratuko zen, kasu honetan da, Amorebieta Etxanon, euriek kaltetutako azpiko, San Miguel kaleko galtzadan azpiko pasabidea egokitu beharra dagola, eta aurre ikusi gabeko egoera izan da, etzegon aurrekontuetan jarrita. Premiezko egoera izanik, gastuak ez daukate ordainketa krediturik ez lehituta, eta oraingo kasunetan egiten duguna da, kreditua ez lehitu, inbertsio horiek egin alizateko. Bi gauza daude, alde batetik handago lanen proiektua idatzi eta horrak zuzentzeko zerbitzua kontratatu beharra, eta hori da 11. puntuan gainea esplikatuko dana nola izan dudan, eta hortarako 70.000 euro aurrikusi dira, eta gero bestalde batetik handa horra bera egitea, eta horko aurrikuspena 600.000 euro dira. Izango litzateke, 6. kapitulora, inbertsio errealitara 670.000 euro gehitzea. Hortarako planteatzen dana da, 2024ko aurrekontuaren likidazioaren ondorioz gastu orokorretako diruzaintzako gerakina erabiltzea, eta daude kontu hartzaietzako bai fiskalizazio eta baita ere estabilitate txostenak ere espedientean. Eta, komentatu duten bezala, batzordean komentatu zen eta hau batez onartu zen. Laugarren puntua, 2025ko 23 fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena kontu hartzaietzako eginkizuna ez betetzea 2025ko 8. espedientea. Otsaila, pausa digital. Miren, mesedez? Merkatu, bai. Hau da, baita ere pasatu genuen antolakuntza, apirian 11ko antolakuntza batzordetik, eta daude kontu hartzailearen zein kulturako arduradun teknikoaren txostenak, da otsaileko faktura, eta aurreko hilabetean ere pasatu genuen urtarrileko
hemen hori jartzen du, zerbitzuaren funtzionamendua guztiz normala eta pantailen eguneraketa egiten jarraitu dutela, eta kontu hartzaileak ere komentatzen duna, gastuaren zenbateko ordaintzeko badagola nahiko aurrekontu eta egokia dela horretarako, eta ekintzak berrikusteak ez daukala bidezkoa, ez dela beharrezkoa. Eta, hau batez onartu zen batzordean. Bosgarren puntua, itxitako ekitaldietako fakturako onartzea eta ordaintzea. Miren, mesedez? Hau ere, batzordean ere aurkeztu zen zerrenda osoa, da aurreko urteetan egindako zerbitzuak eta fakturak beranduago iritsi dianak, orduan itxita daude ekitaldi horiek kontableki, eta onartu eta ordaintzea. Etzan egon zalantzaikan, baina hau batez onartu zen batzordean. Seigarren puntua, bidaiariak automobiletan garraiatzeko hiri-garraio publikoaren zerbitzua arautzen duen udal ordenantza hasieran onartzea. Anartz, mesedez? Egun ondan hori. Gai hau lurraldeko batzordean aztertu zen eta hau batez onartu zen. Gaur Amorebieta Etxano taxi zerbitzu publikoa arautzen duen ordenantza hasiera baten onartuko dugu. Ordenantza hau zerbitzua arautzeko beharragaitik sortzen da. El Ayuntamiento de Amorebieta Etxano pretende, a través de la ordenanza que hoy aprobaremos inicialmente, dotar de una regulación municipal al servicio de transporte público de viajeros en vehículos turismo, buscando mejorar la calidad de la prestación del servicio tanto para las y los profesionales del sector como para las personas usuarias. Ordenantza hau, garraio publikoaren arloan, indarrean dagoen araudiaren menpe egongo da, baita aplikatu beharreko gainerako garraio araudiaren, trafikoari, zirkulazioari eta bide segurtasunari buruzko legiraren eta horretarako ematen diren gainerako zedapenen menpe ere. Gaur onartzeko ekarri dugun ordenantzan arautzen dira besteak beste lizentzien emakidaketa kopurua, baita lizentzien eskualdaketa, ibilgailuen ezaugarriak, zerbitzuaren prestazioa edo taxi geltokiak ere. Durante el proceso de elaboración de la misma hemos contado con la participación de los principales interesados como son los taxistas de Amorebieta Etxano, con los que nos hemos reunido en varias ocasiones, tanto para explicar la motivación de esta ordenanza como para escuchar y recoger sus aportaciones y sugerencias. Eta guztien artean, arkalaz, ordenantza hau prestatu dugu. Zornotzarri, kalitatea handiko zerbitzu publiko bat emango zaiela bermatzeko. Eskerrik asko. Ez, bai, gure partetik, onartu egingo dugula ordenantza hau. Argi dago, ordenantzak eta gauza guk ulertzen dugu baita ere gauza biziak direla, eta dozen momentotan, aldaketak, batez ere hobekuntzak, ez aldaketak, hobekuntza sartzeko aukerak beti egongo direlako. Eta, azkenean arautzea dana esaten da moduen ondo dago eta bate egiten dugu momentuz ordenantza honekin. Zazpigarren puntua, Amorebieta Etxanon auzo taxi zerbitzua erabiltzeko diru laguntzak emateko udal ordenantzaren aldaketa hasieran onartzea. Anartz, mesedez? Bai, egunon barriro. Gai hau lurraldeko batzordean aztertu gendu bebai, eta batzorde horretan onartu zen. Puntu honetan, auzotaxi zerbitzuari buruzko ordenantzaren aldaketa hasiera baten onartuko dugu. Gaur egundeko ordenantza 2016an onartu zen, Amorebieta Etxanoko lurralde oreka indartzeko helburuarekin. Auzoak udalerriko hirigunearekin lotuz. Zerbitzua ematen egon garen 8 urtetan egiaztatu ahal izan dugu hobetzeko aukera dagoela, pertsona kopuru zabalago batengana iristeko. Con la modificación de esta ordenanza tendremos un instrumento normativo más ágil para adaptarnos a las demandas sociales de una forma más rápida y eficaz. Esan dudan bezala, auzotaxi zerbitzuak duen ibilbideak aukera eman digu Zornotzarrek egindako eskaerak txertatzeko. Gainera, zuoken, Amorebieta Etxanoko gazteekin egindako lehen parte hartze prozesuan, eurek eskatuta zerbitzu hau
udalerriko gazteen errealitatera zabaltzeko konpromiso hartu gendun. Por lo tanto, una ordenanza mejorada entre todas y todos, Arkalas hobetutako ordenantza. Con un servicio demandado que se amplía a las 24 horas del día, los 7 días de la semana y los 365 días al año, extendiendo la conexión de los barrios con el núcleo urbano también a las y los jóvenes, con sus particularidades como son, por ejemplo, los viernes y sábados por la noche, algo, como he dicho antes, que las y los jóvenes nos pidieron en el proceso de SUOC, ampliando los viajes a las personas que tengan familiares de hasta segundo grado en residencias para realizar las visitas necesarias. Hobekuntza honek, ordenantza honetan sartzen doguzan aldaketaren adibide batzuk baino ez dira, auzotaxi zerbitzua Zornotzar bizilagunen beharretara egokitzeko helburuarekin. Eskerrik asko. Izaskun. Bueno, jakin badakigu auzotaxian zerbitzuaren kasuan, kasu gehienetan erabilera egokia eta beharrezkoa egiten dela, baina ekitate sozialaren printzipioa jarraituz, uste dugu udalak eskaintzen dituen beste zerbitzu edo dirulaguntza batzuen kasuan egiten den bezala, ez? Adibidez, etxeko arreta zerbitzua, eskolako materiala eskuratzeko dirulaguntzak edo eta gazteen alokairurako dirulaguntzetan egiten den bezala, auzotaxi zerbitzuaren kasuan ere eskatzailearen egoera ekonomikoa kontuan hartu beharko zala. Uste dugu kasu honetan dirulaguntzetan erabiltzen den taula hori bera aplikatu aitekela. Taxi zerbitzua bere poltsikotik uneko unean ordaintzeko inolako arazorik ez daukan pertsonak, ezin du egoera ekonomiko okerrago baten dagoenaren dirulaguntza bera jaso uste dugu. Horregaitik proposatzen dugu eskatzailearen egoera ekonomikoa lehentasun irizpide bezala, edo eta inkluso irizpide baztertzaile bezala jasota gelditu dadia ordenantzan. Eta, bitartean, abstentzioa bozkatuko dugu, eta, listo. Eskerrik asko, Izaskun. Baloratuko dugu. Alandabe. Astepe eta Labainerako hondakin uren araztegiak eta Amorebieta Etxanoko saneamenduko lehen mailako sarea ustiatzeko, kontserbatzeko eta mantentzeko zerbitzua emateko kontratuaren lehen luzapena. Ester Mesez? Bai, egunon, hau lurralde batzordean aztertu zen eta hau batez onartu zenan. Izenak esaten dago moduen Astepe eta Labainerako hondakin uren araztegiak kontserbatzeko, mantentzeko eta ustiatzeko zerbitzuaren lehenengo luzapena da. Pleguak holan ikuste ben, urtebiko lehenengo iraupena eta gero beste urtebeteko luzapen bi egiteko aukera dago. Txosten tekniko eta fiskal eta juridiko guztiak holan ondo ikusten dabe eta ona dakargu lehenengo onarpena. Aukeratu bake epaia eta ordezkoa. Ester Mesez? Bai, hau apirian 8an egon zen bozeramaile batzordean aztertu egin zen. Aurrekariak apurbe labur bilduz, otsailean 19an heldu zen udalentze honetara Euskadiko auzitegi nagusiak eskatzen dutzen udalari bake epaile barriak bai titularra eta bai ordezkoa barriztea. Gero lanpostua betetzeko lehiaketa publikoa argitaratu egin zen eta 3 eskaera aurkeztu ziren. Eta 3 eskaera horrek legeak arautzen dauzen baldintzak betetzen dabez. Bozeramaile batzordean 3 hautagaien kurrikulumak aztertu ziren eta hautaketa egiteko irizpideak adostu ziren. Bestean beste irizpideak izan ziren ikasketak, lanpostuari lotutako prestakuntza osagarria eta esperientzia eta hizkuntzak. Honek kontutan hartuta, hau batez hartu zen erabakia hau izan zen. Josu Oregi Lauzirika jauna, gaur egun bake epailea dana, bake epaile titular izendatzea eta nahi atate angulo ordezko bake epaile moduan. Bai, aipatu duzu, Ester, hautaketa irizpideak, ez da? Alare guk ikusten dugu, hautaketa irizpideak pentsatzen dugu hartu zala online delan aspaldik egindakoak eta egokituen beharko direla etorkizunean
danon, ez dakit, eginkizun hau edo aukeratze hau ahalik eta garbien egiteko. Orduen, hori da guk proposatzen duguna emetik, hau da, hautaketa irizpideak berriztatzea. Hori, urrengo lau urte egongo da edo berez, lau urterako egiten da hautaketa hau, lau urte deko guz hori landuteko. Eskerrik asko. Hamargarren puntua. 2025 08/53 aderen eta egonkortasun txostenaren berri ematea. Dekretu horren bidez, kreditu gerakinak erantzteko 2025ko lehen espedientea onartu zen. Miren mesedez? Bale, hau baita ere antolakuntza batzordean ere esplikatu genuen, baina 2024ko udal aurrekontuaren likidazioak hasiera batean ia 9.707.000 euroko diruzaintzako gerakin positiboa ematen zuen, eta proposamena jasazena, eta alkatetza dekretuan agertzen den moduan, dia ia 4.600.000 euro banakatuta kapitulo bakoitzan. Lehenengo, bigarren, laugarren eta seigarren kapituluan. Eta horretarako erabiliko litzatekena, izango litzateke guztia, gastu orokorretarako diruzaintzako gerakinetik. Eta ezerrez, finantzazioa txikitua daukaten gastuetarako diruzaintzako gerakinetik. Asko mire. 11. puntua, 2025ko 930 zenbakidun alkatetzaren dekretuaren berri ematea. San Miguel kalean, Jauregizar auzoaren parean, galtzada ondoratu denez, azpiko pasabideak okitzeko proiektua idazteko eta obra zuzentzeko zerbitzuaren kontratua esleitzeko espedientea premiaz izapidetzea. Miren anartz. Mirenek azaldu dugu bigarren puntuan, eta lurraldeko batzordean beha azaldu gendun ze fasetan gauden, baina dekretu honegaz egiten duguna da, lehenengoa, declarar la emergencia en la tramitación del expediente para la adjudicación del contrato de servicio para la redacción del proyecto y dirección de obra para la adecuación del paso inferior debido al hundimiento de la calzada en la calle San Miguel a la altura del barrio Jaureguizar. Bigarren, adjudicar el contrato de servicio para la redacción del proyecto y dirección de obra para la adecuación del paso inferior debido al hundimiento de la calzada en la calle San Miguel a la altura del barrio Jaureguizar a DAIR Ingeniero Social Limitada por un importe de 67.397 euros IVA incluido. Hirugarrena, dar cuenta del presente acuerdo a la intervención y tesorería municipal para su contabilización y abono con cargo a la partida correspondiente del presupuesto municipal. Eta, laugarrena, orain egiten gaudena, dar cuenta de la adjudicación en la corporación en la primera sesión plenaria que se celebre. Vale. Eskerrik asko. 12. punta, 2025ko 955 zenbakidun alkatetzaren dekretuan berri ematea, Amorebieta Etxanon emakumeen aurkako indarkeriari, aurre egiteko erakundeen arteko 3. protokolo onartzea. Hemen akatz bat dau eta eskatzen dotzuet mailan iztea puntu hau, ze batzordean esan tratatu eta urrengoko plenora joangoa. Albada eta espadu urrengoko batera, baina ondo baderitzozue, bertan bera geratzen da. 13. Ondokoaren berri eman, eskontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana, 2025ko 978 alkatearen dekreto. Estar mesedez? Bai, hiru eskontza dauz. Lehenengo Miren Martearen Abarkaiztegi Amorebieta Etxanoko udaleko zinegotziaren esku ustea urrengoa. Igor Mendiola Garai Arando eta Olai Amorebieta Herreroren arteko eskontza 2025ko apirilean 26an eguerdiko 12:30. Bigarren, Ander Uriarte Pujan Amorebieta Etxanoko zinegotziaren esku ustea, jarraian adierazten direnak eskontzeko ahalmena, Pedro Romero Goikoetxea eta Maricruz Peribañez Sernaren arteko eskontza 2025ko maiatzaren 2an eguerdiko ordu batean. Hirugarren, Sonia Cabezaldan Amorebieta Etxanoko udaleko zinegotzi anderean esku ustea, jarraian adierazten direnak eskontzeko ahalmena, Florentino Martínez Sáenz de Villaverde eta Maria Isabel Fuentes Díez jaun anderen arteko eskontza, maiatzaren 2an izango da, eguerdiko ordu bat eta laurdenetan. Itxarun, ez beste badau, bai, hori, ege da. Bake, karo. Epaileak baimena eman dezan eskontza hori gauzatzeko, esleipena dago. Markel Goikoetxea Olazarri eta Garazi Bilbao Dia jaunanderen arteko eskontza maiatzaren 2an, eguerdiko ordu bat aterdietan, udaletxeko ospakizunen gelan,
Jose Martin Orellana Miguel eta Ane Betzuen Sagardu jaun handeren arteko eskontza 2025ko maiatzaren 2an izango da, eguerdiko ordu 2 gutxitan, eta listo, maiatza. 14. puntua. Alkateak esku ordituta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Ester, mesedez? Bale, toki gobernu batzordea 2025ko martxoaren 28tik 2025ko apirilaren 25era hartutako erabakiak zerrendatuko dugu. Lehenengo obra lizentzia Gari eta Landaguneko 62. partzelan familia biko etxe bizitza bat eraikitzeko. Bigarren obra lizentzia Serpin Zahalta 11.3 euko P2 emaitza den lursailean dagoen industria pabilloian zamalanetarako kaietako 3 ate kendu eta hien ordez ate handiago bat jartzeko. 3 obra lizentzia Zirilu Arzubiaga kaleko 3. zenbakian dagoen eraikinean irisgarritasun baldintzak hobetzeko eta oztopo arkitektonikoak kentzeko. Eta 4. obra lizentzia Marabia auzoko 50. zenbakian dagoen Urgoti Bekoa baserriaren iparraldea birgaitzeko. 15. puntua adierazpen instituzionala Euskaraldiari lotuta. Jon, mesedez? Egun guztioi. Euskaraldiko antolatzaileek bidaritako aldarrikapena erakuerko dizuet. Euskaraldia euskara ulertzen duten hiztunen hizkuntza ohiturak aldatzeko mugimendu soziala da. Euskal Herri osoan eragiteko sortua. Mugimenduak herritarren hizkuntza praktikak aktibatu eta euskararen erabilera handitu nahi du. Eguneroko harremanetan euskara lehenetsiz eta 11 eguneko praktika sozial masibo bateratu baten bidez. Euskaraldiaren helburuak zabaltzeko unea iritsi da. Ez da soilik ariketa egun horietara mugitzen den dinamika euskararen erabilera aktibatzeko mugimendua elikatu eta gizartean errotu nahi duen ekimena baizik. Bestera batera esan da, euskaraldiaren helburu nagusia hizkuntza ohituren inertziak astindu eta herritarrek euskara gehiago erabiltzeko urratsak ematea da. Eta horrez gain, entitateek ere euskaraz bizitzeko aukerak eta neurriak hartzea sustatu nahi da. Euskaraldiak modu kolektibo eta sozial batean, tokian tokiko euskalgintza aktibatzea eta elkarlanean aritzea ahalbidetzen du, euskaraz bizitzea posible egingo duten neurriak eta espazioak sortuz. Ariketa sozialaren 4. edizioa beraz 2025ko maiatzaren 15etik 25era bitartean izango da. Edizio berri honen leloak dion bezala elkar mugituz egingo dugu. Denok batera, mugimendua sortu eta beste pauso bat eman dezagun euskararen erabileran. Ariketa sozialean 2 parte hartze mota egongo dira. Alde batetik, herritarrak gutxienez euskara ulertzen duten 16 urtetik gorako norbanakoek aho bizi eta belarri prest gisa hartuko dute parte, jokabide bat edo beste aukeratuz. Beste alde batetik, entitateak. Mota guztietako entitateek hartu ahal izango dute parte. Helburu nagusia entitate hauen bitako harremanetan euskararen erabilera handitzea izango da. Aurten ariketa sozialen parte hartuko diren entitate eta belarri prest eta aho biziei gonbidapen bat helarazi nahi diegu. Beren egunerokoan edo jardunean euskararen erabilera areagotzeko urrats esanguratsuak eman ditzatela. Lehen hitza euskaraz eginez, elkarrizketa elebidunak ahalbideratuz. Azken batean euskaraz dakienarekin euskaraz eginez. Gonbidapen honen helburua da bakoitzaren inertzia linguistikoetan aldaketa praktikoak lortzea. Horretarako, partaide bakoitzak izan herritar edo entitate bere buruari euskararen erabilera areagotzeko zein urrats eman dezakeen pentsatu eta euskaraldiak irauten duen 11 egunetan urrats hori gauzatu eta jakinaraztea nahi du. Hori dela eta, Amoribeta Etxanoko Udalak honakoa adirazi nahi du. Euskaraldia ekimena babesten duela eta herri bezala parte hartuko duela ariketan. Gizartean eta herrian bertan euskaraldia sustatuko duela ariketarekiko atxikimendu publikoa erakutsiz. Udalean euskararen alde urrats esanguratsuak eman eta ikusaraziko dituela. Honengatik guztiagatik herri entitate eta herritarrei euskaraldian izena eman eta parte hartzeko gonbidapena luzatu nahi diegu. Elkar mugituz egingo dugu. Ikasko, Jon. Esan itzazu. Ez, bakarrik guztiz bat egiten dugula, ez da ekimen honekin. Eta gu ordezkari publiko garen enean eredu izan behar garela, bai kanpoan eta bai barruan ere.
eta danak bat egiten dugula honekin, ez da, beste barik. Eskerrik asko. Eta 16. puntura joko dugu eskariak eta galderak. Baten bateko deko zehozar? Ba,